Juan Carlos Izagirre naiz, medikua naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean lizentziatu nintzen, nire plaza errenterin dakat, eta asko ibili naiz, Saharan ere mediku bezala, eta 2011-2015 Donostiako alkate izan nintzen, berriz bueltatu nintzen mediku lanetara errenterira, eta orain berriz aurkeztu naiz Donostiko alkate izateko gogoarekin, ilusioarekin, eta momentu honetan naiz batzar nagusitan ere EH Bilduren ordezkaria taldearen ordezkaria bozera maila. Ba, leku polita da dago, leku polita da, eta gainean ustez itsasoarekin eta ekialdeko muga inguratzen ari garen honetan oso gauza interesgarria egin genuen, nire ustez gure legealdian, eta izan zen Nestor Basterretxearen pakearen usoa berriro ekarri itsasertzera, eta horrela itxiera bat ematen genion ba kostari Donostian. Oteiza paso berrian, txillida aizean horrazian, eta hemen Nestorrena. Eta pena pixka bat ere bai, zeina aurratu bat genuen hemen proiektu bat, hau txukun usteko, eta aizearen horrazien antzeko bat, ba, jendea disfrutatzeko itxasoaz eta biztaz, ezin izan zen aurre atera, baina orain honetan aterako dugu. Ni beti izaten dut politikan betidanik, gaztetik, nabilela, baina bueno, politika ba, nire herrian, nire inguruan, politika egiteko modu asko daude, politika instituzionala beste arlo bada, eta ni uste, bueno, kontekstu horrelakoa zela, 2011-an, 40.000 pertsona ez zituten aurkeztu, zerrendetan, uste nonua etxala bidezkoa, eta eskaini nintzen, zerrenda horietan egoteko, eta gertatu zen gertatu zena, eta bueno, pasa ginen politika mota bat egiteatik beste politika motara. Dana dio oso importanteak, bata gabe besteak ez daga sentido guretzat eta niretzat. Hombre, asko ditu Donostiak, ni uste euskara aldetik eta igual bilintz dela pertsona bat bajarri egitekela hemen mai gainean. Geo ni uste euskaren alde ere ba, zipitriak eta indekoak ba, azpimarratzeko adiala. Baita ere, netzako oso polita izan zen, horren gazteagoan itzen, baina kresarako neska gazizialian danbora da nateatzen, eko polemiko izan zen. Baina hua oso erres gainditu zen polemika ba, ura, eta horren ikusita ze polemika dituzten beste leku batzutan, ba, irutze zait oso ausarta izan zela, baina oso eraginkorra izan zela egin zutena. Segun ze pintxo, ze taberna bakoitza badak aberia, baina tortilla pintxo bat, adibidez, ez da egitizenak esatia, antiguako taberneren batian, ba, olio zen, adibidez, eta antxuena, ba, txepetxan, por ejemplo. Ba, nik uste, unaik erantzuna polit bat badakala, ze igeldun daukau den da bar, baina kooperatia bezala funtzionatzen duna, ba, egunta hogei herritarrek edo ba, dirua jarri zuten dendori aurrera atar izateko eta egiten da gaina ba, bueno, 0 kilometro filosofiarekin eta bertako produktuak ere saltzeko eta nik uste bete dula utzune bat ze ona gurean ze oso importantea da auzo guztietan eukitzea bertako komertzioa. Igeldun ez daudenak ba, antiguara juten geha, baina benetan beti bertako dendetan konpra egiten ditugu eta oso pozik ez takaser ikusirik azalerandiko lekutan egin edo internetez edo egitea ezaguna zean lekuetan. Bueno, asko aldatu dira, ne planak arai batian gau pasak eta egiten genitun, ja edade bat badaukau eta orain lasaiago ibiltzen geha eta badaude ba, bueno, gauza batzu bai ala bai ikusten ditugunak. Piratena, por ejemplo, oso proiektu izaten da. Eta bai, noiz benka ere, zubak ikuste ere bai, eta elatu bare jaten dugu. Bai, ni uste planak oso Donostiarra bezala kalifikatzen diela, bai, ni uste eorzein bizitari itortzen da nian ere, ba, gustora oten dela abuztuan horrelakoak egiten. Kirola, bi hasta hauetan gutxi, baina gila da, astean lau bostalditan zehatzen naiz ordu bete, mendi buelta bat ematen, erdi korrika, erdi oinez, eta uste behar beharrezkoa dela. Oain gaina mediku bezala esango dut, oso beharrezkoa da, ze kirola
baditu ere arlo asko, baina batez ere osasun ikuspegi batetik egin beharreko gauza bada, eta seguruna kirola gixingo bai genu danok, eta Donostian asko egiten da, Ba, bueno, zehiztuko genituzke osasun aletik gauza asko. Bueno, kirola asko dago, talde gaina asko daude, eta esango nuke Donostia bezalako hiri txiki batean goi mailako hainbat talde ukitzia esan edula oso sustatu badagola hiri honetan, eta esango nuke Euskal Herrian orokorrian ba kirola egitea eta kirolakin disfrutatzea. Azkeneko kultur ekitaldia zinea ezartzen bali ma da, bai, eta irati ikusi nun. Eta bestela bueno, festa batzutan egon naiz, ez da egitoi konziatu egitezke, bai, esketela saiak eta telebista gutxi. Lenguan garetu ziaten, eta ni ustez, tele saiak hola pixka egitu zeizkiten anei memorian, diala, no, zuek igualetzen dituzten ezagutu ere ingoz, urte batzu pasadia. Habe, ni ustez, Donostia baditula, berdegune asko, eta baditula, ba, Ulia, edo Igeldo, edo Irla, edo Urgul bezalako lekuak, ematen dutena balore berezi bat, eta gaina guk deitzen dugun errastun edo berdea ere baukagu, hau ditzakula, Erantondegi, eta Ejuten Bagea, ba, bueno, Añorgaldea, eta nire asko gustatzen zait berdea, eta buelta asko ematen ditut, ni Igeldon bizi naizela, ba, gehienak Igeldo aldean, baina egia da bai Urgule, bai Ulian pasiatzea zoragarria dela. Eta gaina aukagula suerte bat, eta da, zaudela mendia, baina itxasua bertan, eta uztartze hori bi zentzazioienak, urdina eta berdea, eta kresala, eta txorikantak, eta ni ustez, zoragarria da, eta sortea ondikoa gehala, hau da neukitzatik hemen. Askotan esaten dugu, gu gehala esaten dugula egiten duguna, eta egiten duguna esaten dugula, eta ustez horrek asko jasotzen dula. Baina, bueno, ni ustez ere hemen ikastolen mugimentuaz izan ian, eta esaldi bat ere, eta, bueno, askotan entzun duguna, euskal gintzati, ba, bueno, ekinez egina, ni ustez importantea dela, zatik itzeitia eta proiektu okitzi ondo dago, baina hemen ekinin behar da. Eta Donostian ere ekinin behar dugu gauzak egiteko beste modu batea. Eo zeinekin, hemen gaina Donostian eta Euskal Herrin orokorrian otordu bat egiteko beste goitzaki ondila beharrik. Eta nik uste dene badutela bere konversazioko bueno, alde bat. Eta nuke bakar bat esango, nik uste denekin. Ta dana batera ere litzateke igual gehiago egitea otordutxo bat. Ez que, kao, izen bat ezaten bat ez daitu nadan betzako txarra dan. Ze parranda salia ez da oso txukuna gelitzen alkate gai bat entzako. Ez dut esango, izenik. Donosti biziago bat eukiko benuke, etorkizunai, beste irrifar eta indarrakin ikuste.